Jaione Maria Ezkurrena, Euskal Herria, arratzaldeon eta ongi etorriak gurera, txoriene, sasoi honea. ¿Sabes cómo se hace ahí? ¿Inglés o no sasoi honea? Good healthy. Konbentzio eta esan Jaione hori garrantzitsua da. Oso ondo. Bueno, hemen gaude beste egun batez, errezeta zoragarri, eta errezeta zoragarria prestatzeko, eta konpainia honean daztatzu eta beran inguruan jorratzeko. Zein godu? Esan, zer? Bueno, prestatuko duna da olagarro erregozia, ez? Eta olagarro erregozi hortatik tiraka, bateako ditu, bakizu nik gure, gustatzen zaidan, ez? Berdinetik aprobetxatu eta bat, ero, bi, o, hiru errezetatea. Bat izango zen, olagarro erregozia berori, baina hortik tiraka, gero arroz bat prestatuko dugu, eta prestatuko baita pasta olagarro erregoziak. Bi, orduan, ateko ditu, hiru. Eta astu inzairalako pita hogia, bestela pita hogiakin beteta olagarro erregozi horrekin sartu labean da antxi gortu eta atera pixkat eta olako alioli koiaradaka batekin, horia izango zen olako Maroko aldera joan eta ze hona den olagarroa. Ni momentu honetan gogoratzen zait lehenko zarrak esaten zuena zu 14 tripotzea. 14 tripotz ez dakit. Baina, bueno, gure gaurko gonbidatuak lehen egiten zuen kirolean hainbat eta hainbat kaloria behar izaten ziren, eta hau nik uste dut, errez jango zuela, eta hortik tiraka, esatea, Mikel Astarloza txirrindulari hoi handia izango dugula txorienen, bakizu hemen kasetari lanetan hiltzen dela Euskadi Irratian, itzuli handiak eta jarraitzen, eta zuek esango duzu, ez? Ero urtean zehar zer egiten du? Urtean zehar ere lan egiten du, ez pentsatu hor buruz gora egoten dela, eta hor dauka proiektu berri bat, txirrindor, eta horren inguruan hitz egitera etorriko zaigu, laizter nik uste ja makillatzea jundala, eta zaitxoan gurekin dugula, ez? Bai, guk hau prestatzeako. Bueno, olagarroa normalian beti ezautzen du egosita, ez? Ohikoana da, egosita. Txorienen behin hola egin duen garagardo erara labean erreta baita, eta oso goxua geratzen da, eta gaur ingo du erregosita. Hortarako, behingo du, haragi gixatu bat izango basan moduen. Lehenengo, berakatza, kipula, zenaria eta porruak jarriko ditugu erregosten, suabe, gero tomatea birrinduko diogu, bertza botako diogu, eta hori, pixkat, erregozi bitartean, olagarroa gordinik, holako pusketatan moztuko du. Buru ez du erabiliko, bakarrik 8 oinak, nahikoa, nahikoa pila bat daukagu. Burua erabiliko dut, gero nik etxean beste zerbait gehiago hori, nintzago etxean. Eta behin, hartu olagarroa botako diogu, ur pila botaten du, utziko du hor lurruntzen, gero patxarra botako diogu, erreko dugu, eta hemen daukat aragizalda. Aragizalda beharren, aragizalda neukan hor, eta aragizalda botako dugu. Aragizaldakin estali, eta 55 bat minutuan, segun tamainan arabera, 55 minutuan, inda izango dugu. Eta inda dagoenean, arroz bat martxan jarriko du, lehenengo, perretxiko batzuk, gustoko perretxikoa, berakatzapur batekin salteatu, arroza hor pixkat gorritu, olagarruan burdontza dekada pare bat bota, ja erregozita dukaguna, salda eta labera. 170 gradutara, 25 bat minutu. Eta hori egin bitartean, hartu hor dago ura, berotzen, ingo guna, ur hori irakin, pasta hau. Egosiko dugu bertan, honek 13 minutu ero rigatonia dira. Rigatonia hauek egosiko ditugu 13 bat minutu, eta gero esan dakoa, wok batean ero, olagarro erregozi horrekin salteatuko du, tomate pixkatekin, eta egosteko erabili dugun ura erekin. Eta gero hartu, gazta pixka bat, eta nahi izan ezkero labean. Baita gorritu aldugu, gero bere hortan kalera. Orduan, errezeta bakarretik, 3. Eta, goi mailako, Orduan, zandakoa, ni lanian, olarrua, ze hona dan. Oso ona. Eta maite du olarrua. Hori da, olagarroa edo pulpoa, ez, kasu hontan. Eta aratago joan nahi baldin badu, oktopodo edo hor gelditzen dela ustet. Eta zergatik ditzen zaien hola gehien bat, 8 garro edo 8 olako beso ditulako, ez, horti datorkio oktopus edo oktopodo. Hemen askotan esan izan deu, oso adimentsue dela edo olako fama hori daukela bentsat, eta ez hori bakarrik konplexue dela, ez, izaki oso konplexue dela, eta konplexutasun horin barrun dau, edo dauke, garroak birsortzeko gai dela. Hau da, bat galduz gero berriz birsortzeko gai dela. Kasu honetan, gaur zigorrek 8 moztuko izko eta buru eutziko, baina gaur ez ditu birsortuko,
Hauek ez. Baina hori zugelandara moduan, zugelandara bustana eromosten zaitenen berri batez, eta egia da, egun, jute masa arrandegira, olagarroa ikusiko dituzue, eta batzuk izaten dute, garra moztuta, baina ikusten zaio berria ateatzen, eta hori da, bere garaian, auskalo nola, burrukan baten bat galduta, eta berriro, hori da. ateatzen zaiola. Bueno, azken finen hori zer den olako natura dauken evoluzioaren miresgarritasun bat, ez? Batzuk, izaki batzuk edo animalia batzuk ilaje luzea eta koloretsue daukie, beste batzuk, indarra hankatan, edo, bestelako olako gaitasun batzuk, eta kasu hontan, olagarroak hori birsortzeko, baino ez olagarroa bakarrik. Animalin erreinun gehiago ere badaude gaitasun bera dutenak. Orduan guazen pixkat errepasu bat ikia, zigorrek esan doz sugandilena. Sugandilena adibidez, larri, estu edo arriskun aurkitzeien isatxa mozten du beraiek, azkar aldeiteko eta gero birsortzen du, eta hortarako, esan dezakegu bere zelula mekanismo guzti horretara bideratzen duela. Beste animalietako bat da xaguzarra. Adibidez, xaguzarrak egalak dao mintz fin batez edo osatuta eta batzutan zulatu iten zaie. Eta hauek birsortzeko gaitasun hori dauki, baino oso luzea da prozesua. Ez da sugandia bezala, bereien zelula mekanismo guzti horretara bideratzen duela, eta bar, orduan. Baldin eta denbora hori eta xaguzar horren momentu hortan ze nola daon, batzuk lortzen du eta bestek, ez? Hori da, janen bilata ezin dute, ez? Nahi duzen, egala egan egiteko gai baldin bada, baina ezin badu. Baina, prozesu luzea delako. Sugandiak adibidez, 60 egunetan, 60 egunetan, hau da, 2 hilabetetan isatxa omen daukiera. Orduan, beste olako animalia bat kasu honetan itsasokoa edo uretakoa da, zebra arraina, eta honek bihotza birsortzeko gaitasuna dauk. Baina ez pentsatu bihotza bapaten puskatzen zaio edo galtzen dula, ez. Ez du, bikoteatik ez du galtzen. Ez, kasu honetan izango litzateke, esan genezake, bihotzan funtzionamentu gelditzen bazaio, edo gurire bihotza gelditzen bazaio, azken finen, zelula pile galtzen die, zelula asko hiltzen die, baina arrain honen kasun, zelula guztiek berreskuratzeko gaitasun hori dauke. Orduan, funtzionamentu hori berreskuratzen da, eta zelula guzti, berdin dio zenbat zelula galduko ditu. Eta, bukatzeko, harrigarrena dena bat, eta kasu honetan da zinta arra, gusano, zinta, esaten dena, eta hau zergatik den miresgarri, hau olako zuntz edo tejido txiki batetatik, oso txiki birsortzeko gai da, osotara, osotasunen, berdin dio erditik moztuta daun, edo burue moztu zaion, edo, basandakoa. Ikusgarri. Ez garela honenako, ez da gutxia berez. Uste du, gizakia. Ikuste dituzu beste animali batzuk, eta jaio eta zeitun, jaka, zutik, eta ibiltzen da, guk... Hori instintoa da dozena, eta pixkat... Gare batean duela igual 10.000 urtero, gizakiero, ez? Igual lehena batzatuko zan. Ez dakit. Bizkarren emango zituen amak, auskalo. Ez dinenoen bezala, ez? Gaina esan itxizue, alako zean, sileta hontan, alako, ez dakit, beste jarri bide bat da, baina, hori aparte utzita. Adibidez, olagarroak pelutxe gisa edo oain atera ditue. Eta kasu hontan die gutxi gora bera komunikatzeko edo espresatzeko arazoak dituen umentzat, hau da, gutxi gora bera arreta defizita, autismoa edo hiperaktibitatea pairatzen duten entzat. Eta hauentzako sortu badi ere beste toki batetik indie oso famatu, sare sozialetatik, eta die olako olagarro pelutxe reversibleak, buelta ematen zaienak. Alde batetik kolore arroxa due eta pozi daude, eta beste alde batetik buelta eman da, atzeko zarroa edo buelta eman da, daukie urdin berde kolorea eta triste daude. Orduan, pixka komunikatzeko edo olako aukera hori izateko edo horti dator. Baina, horre, animaliak ez, olako kasuetan eta olako aurrekin, da olako jendearekin askotan erabiltzen dira, ez? Aldia, txakurrak eta ze onurak eta dituzten. Hori gurekin espresatzeko gai ez die, baina animaliekin da hori politia izan dira, olako elkarteek eta daudenak, eta zelan egiten duten, eta ikustea ze ondo pasatzen duten, ez? Olako umek eta... Hori da.
Bueno, kasu honetan pelutxekin edo egunerokoan izango da alde batetik komunikatzeko bide bat, eta beste alde batetik ere bai, hauek eginkizun bat eskatzen omen du, eta da egunero besarkatzea, adibidez. Baina, bueno, besarkada aipatuta, gaur, hemendik, Euskal Herriko Martin, Matin, Martina eta Matina guzintzako besarkada estu bat. Gaur San Martin egune, bueno, ospakizunetan murgilduta ongo die herri askotako zaindarie delako San Martin. Bai. Eta bestetik, bueno, toki askotan ere txerri hiltzen hasteko garaia iritsiko zen, ez? Hori ez garai baten zen, gaur egun ja nik uste dut, ez? Hori etxu jarraitzen alda, fetxa eta lehen baizan eguraldiagatik. Baina eguraldi horrezaten da, ez? San Martin inguruko uda. Temperaturik ez die, egokinak txerri hiltzeko? Ja, bueno, garai batean, bai, lehendik datorren esaera. Ikuste dela hortiken, ez? Hemendik aurrera hasi txerrike prestatzen neguari aurre egiteko. Hor da hola pixka, baina, bueno, egia esan baserri ingurukin lotzen da, ez? Euskal Herriko historian eta kulturan San Martin egune horrekin lotzen da. Baina hortik aratago, arrantzaleen egutegin edo jaiegunetan ero, badauke olako kokapen zehatz bat, eta da kasu hontan adibidez esaterako Lekeitio eta itxoin, segundu bat, Bermeon, egun honekin olako hitzarmen bat hartzen zen. Kasu hontan zen, olako ontzilabek eta basurako arrantzalek egun honekin adosten zuen bisiguta itxasoratzeko nola ingo zuen, ordun. Baldin eta zer adosten zen, omen zen esanera, desde San Martin hasta Pascua Florida. Desde San Martin hasta Pascua Florida, uda berriraino. Olako hitzarmen bat hartzen zuen. Eta euskaldunek hitzarmen eta olako gauzek nun hartu izan duitue? Tabernan. Tabernan. Janan ingurun. Eta hauek era laiten omen zuen, otordu baten ingurun. Aragi jaten, aragi jaten. Nik uste da arantzalek aragi jaten izan. Bermeo eta Lekeitio alden, zopa batzuk errak, olagarroa. Baina nik uste, hori hemen aipatu den duen ematen, arrantzalek eta bukatzen duela azkenean arraietaz kokoteraino, eta nahi izaten duena etxea juntakoan, holan, itxasoko hotz hori edo ezetasuna takentzeko, holako babarron batzuk, odilista batzuk, ero zerbait heltzekua eta aragia jatea. Izan litzeke, baina, bueno, zerra horatu ez daukezonen, ongi etorri izan bedi... Edo zer. Bizigu bat. Bai. Jango nuke bizigu hau ere bai. Bizigu beti hori jendea ja ari da, erosten da, gabonei behira jendea ja aurreratzen, hori urteatzu badi, jendeak, bueno, gero jakinda ze presioetan egongo dan, aurreratu iken diela, eta, bueno, izozgailuan sartu, eta... Hor ere bada esanera batez, kalitatekoa ongi zoztu ezkeo gero emaitza ona izan dezake, orduan hortxe daukoizka. Kalitatea erosi, ongi zoztu. Bai, eta gaur egungo izozgailua gaina indarra handia dukate, eta azkar izozten dutela. Hane dut esan, ondo izostearen faktore garrantzitsua da, lehen bailenan. Alden eta azkarren, gero eta kristal gutxiago egiteko. Horretako, badaukate gaur egun, etxeko gailuek, 18 minus 18, 22, 24, jarri gehiengoan, 24ean, eta horri soztu, eta aldala bakarriko lan zabalik, eta plastikoarekin beti eserratzeko. Ongi bilduta. Barazkiak, kipula, azenarioa, porrua, eta ero hemen, belarru zain zuen txorta bat. Hor hartu dugu, eta hemen eskaia, erromero pixkan, nahi duzuna, nahi bauzu botaldi ezue, edo bestela ez. Oin, ingo dugana da, tomatea birrinduko du, eta tomatea bertara. Eta ero jajungo naiz, olagarroa hartuta, eta mosten pixkanaka. Bale, ni bien bitarten aprobetsatuko nuke San Martin herri askotako patroia edo zaindaria da, baina bai aldakigun nor den edo zein izan zen Martin deuna, ze santu honen eginkizunak eta abarrekoak zeintzuk izan ziren, lehenengo eta behin, gelditu data honekin, noiz jaio zen, Kristo ondorengo 316 urtean, eta Hungrian, gaur egungo Hungrian jaio zen, gero Frantzian hil zen, 81 urte zituela. Zergatik gelditu data honekin, berari, hola lotzen zaion miraria, edo esaten den berakindako olako mirari hori, omen da 21 urte inguru zitula,
soldadu zen, zelenengo erromatar legioari zerbitzatu zion soldadu gisa, gero intzen obispo, baina, bueno, esan dakoa, soldadu zebilela, Amiens hiriko batetan eskale bat ikusi omentzun hotzakiltzen. Eta bere kapartu eta erdiekin jantzi omentzun, ze beste erdie legioana omentzen, armadana, erromatar armadana. Orduan bere hartu eta honekin estalita tapatu omentzun. Bueno, gau hartan amets bat izan omentzun, Jesusekin kasu hontan, eta Jesusek esan omentzio. Martin. Martintxo. Martin, kristau gai izanik ere, hau da, oendik ertzela kristau, ez 316. urtean, erromatar imperioa zen, oendik kristauak, hortxen, bueno, esan dakoa, Martin, kristau gai izanik ere, soin honekin jantzin hauzu, hoxe izan omentzen bere mirari guzia. Bakarri, hori estaltzia eta... Amets hori izatea, bai, bueno, antza eskale hori, ez dakit. Bueno, gauza zer den, irudi honekin edo ikonografiko, irudi hau ikonografiko bihurtu dela, bera irudikatzeko margotan edo hola izan dela. Estimatuna, honako eszena estimatuna, esan gendezakegu. Norbait estaltzea? Bera, bai, hori da, bai. Eta, noen santua den, badakigu? Bai, noski baiet, soldaduna, zaldiena, merkatariena, eta gehiago hortiken irakurri dut, olako tejedortze nola izango litzeke? Jostunak? Antzeko, olako zehose, baina bueno. Hoxe, guztioin zaindari da, eta hainbat hiri eta herrietakoa ere bai mundu mailan. Gure Martin. Ondilla. Bueno, hola arroakin, ikuste zue, hemen hartu, hauek ez jaionek esan duen, hauek ez hasiko berriro. Hauek ez hasiko. Baina ez behintzat. Eta, bueno, hola arroa gauzteko garaian, bueno, hemen normalian bakizu beti izan dugula lapiko askarrean, baina bestela izango zen, eltze handi bat jartzea urarekin, eta hartu, lehengo, esaten da, azala ez apurtzeko ero, beldurtu ero sustatu esaten dana, 3 aldiz hartu, ura irakinetan, ero barrura. Eta normalean, 30 minututik 40 minutura, tamainan arabera, eta legunean, telebistako olako orkestele famatu bat, intzietan elkarrezketa bat, eta arek esan zuen, egunero jaten zuela, hola arrua faltzeko. Eta arek ikasi benzola egiten zuela beti, nik hola arruan egosteko ere biliduan ura, gordetzen dut, gero arroz bat egiteko horrekin, eta kriston hola arroz apori hartzen du arroz horrek. Eta berak gordetzen omen duela, ze jatetxe batera jontzan, eta esate, nik etxean egiten duen hola arroak, ez dauko hemengo zaporik, hone dauka, hola arroz zapori, eta hartu zukaldariak, zukaldera sartu omen zuen, eta esan zuen, beitu, tak, ikuste zu eltze hori, eta gorria, hori da, beti erabiltzen duguna, hola arroa egosteko, ur berdinea. Zer hartatzen da, ureta zerbait botatzen duen, normalean ur guzti hori, ero janariaren zaporia, ero sustantzia, uretan diluitu egiten dela. Eta honek dauka, teoria honek bota zuen, hartu eta nik kontrako egiten du, nik sartzen dutan olagarrua, eta zaten, zurgatu hor da honek, sustantzi guztia. Olarru sopan? Olarru sopan ez, olarru uretan. Baina, antzeko parezido. Ez dauke, zu probatu olarru sopan. Ez, aintzune dauket. Ni probatu eta daukat, oso fuertia da, azkenean da, olarrua, bueno, Zumaiako batek esaten, olarrua hartu, harrapatu, gero usteltzen utzi, lehortu egiten da, eta ero lehortutakoan hartu, hori beratzen jartzen da, eta beratzen erabilitako ura erabiltzen da sopa egiteko. Claro, ur horren, segun, ze kantitate erabiltzen duzun, olarro sopa, fuertiago, ero suabiago da. Batzu daude, pixka botatzen diota, eta gero gainerako ura ero arraizalda. Niri eman ziana bakarrik ura zeukan. Osea, beratzeko erabiltzen ura. Zezeoen, fuerte, oso fuerte. Eta baina, nik uste zaporia baino, zaporia usaia. Usaia niko potentia da azkenean. Eta horregatik, bestela, bueno, hemen digan emanatzen zaituztet, Zumaian egiten dut, hola arrozopan festa, eta uste iraian erosteitztan izaten. Eta animatu, eta probatu, eta ero esan gure. Txorien abildueite.eus, eta hor bestaldean, Zumaiako norbait ero baldin badao, idatzi. Eta esan, nola prestatzen duen beraiek etxean? Ez hori bakarrik, Zumaiarrak, adi, pasa errezeta Cristiano Ronaldori. Bakizu ezargatik? Zeatik? Bueno, bera guain Manchester United olako talde berri hortan da, honi futbol.
Bueno, Manchesterren dago eta eskatu do, edo exigitu do bere dietan olagarroa sartzea mikro eta makronutriente ugari ditulako eta beste hainbat eta hainbat propietate. Modan jartzen nahi da kirolarin arten. Eta guain kristianok hori eskatuta, euskalo. Garestitu ingo da, seguro, inolarro, lehenko eta edo zumaiko lako larru sopa hau ingo da baita. Mundialki famatu. Ero gure gaurko hirurazeta hauek. Hori da, baita ere. Bueno, Manchester United, ikusi txoriene. Hori da, azpitu ditulatuko de bingeleraz, lasaion. Ez hori bakarri bitu, gehiago, olako kirolarik eta olagarroa lotzeko, bueno, kasu horren aldera adibidez, Lugoko jatetxe batek, azken olimpiar jokoetako edizioko irabazlei bizi arteko eran olagarroa gratis edo doain emateko olako konpromisu bat hartu do. Baina zuek esango duzu, jopela, 1000 eta piko irabazle, ez, kasu hontan da Galiziarrak zegaren eta azken edizionetan 7 domina eskuratu edo eramandi edo irabazi ditu Galiziak ordun. Berak zando, 7 irabazle hauentzat bizi arteko de por vida olagarroa doain. Hori ez da izaten, gurera etorriz, urteko lehenengo aurra jaiotzen danean, lehenengo aristiote okinek Euskal Herrian urte guztiko ogia ematen diote doainik. Bai, hori. Eta ez dakit eskualde guztietan, oza, nundan hemen, Bizkaian Gipuzkoan denian dan, baina bai egiten dutela hartu eta uste dut egiten dutela Gasteizen da bakarrik? Uste dut bestia be bai, nik entzun da Bizkaian da danetan egiten omen dutela hori hartu eta urte guztiko ogia doainik. Gure ikusle galdera zabaldu. Zuek bai aldakizue, non egiten da hori, urteko lehen ume edo aurro hori urte osoko ogi hori ematea edo eskaintza. Bestalde, adibidez Euskal Herri nola genezake hori? Zein kirolariri eskaini aldiogu, urte beteko ez dakiz zer, doain. Zer da Euskal Herrin, o zein kirol da Euskal Herrin gehien ematen dena gaur egun? Nik esango nuke txirrindularitza. Bai, nik zuk esaten duzuna, bai, jaio nahi. Aizu, pandemiaz gerozti txampinoia bezala hartu die eta ugaritu hile zer. Pasada, baina ez txirrindularia, mendiko korrikalaria, kirola iten dutenak, kuarriako baduka fisioa eta bera esaten da. Egia esan, bueno, zezan guztuen, nela hau da eta posina hau, baina zenba jende hau. Azkenengo 25 urtean kirolik ez duen egin eta baina hartu eta esaten da moden, como si no hubiera un mañana. Hartu eta venga. Egurra, gaina hori, nivel batian bakarrik, egurra, tope. Sextan sartuta? Sextan. Eta bizikleta ikonenak erosi, eta bueno, hoxe, eman. Barazkiak erdi erregozita ja, olagarrua moztuta, tak, tekusiko zuen, ze urpila botako duen olagarru honek. Hemen nik taparik ez dio jarriko, gero bai jarriko dio tapa, gero salda botatzen dionean, erregozteko, baina hemen taparik ez dio jarriko. Eta hemen, bi buelta eman, eta ikusiko zo, basiko da oinura botatzen, ura, eta, bueno, lepo, goraino. Utziko dugu lurruntzen, eta gero bai ingo dioguna da, lehenengo, nola da, azafrai pixka. Bale, esan behar, nun. Pikante hautezen ba? Ez, gaur azafrai. Azafrai hautsa. Baina hori pipermin punta bat ondo etortzen zen. Hola, arruai, piperrautza botatzen diogunean, piperrautza normalian, nik erdi eta erdi botatzen diot, oine, gure etxian txiki asko gustatzen zaio olagarroa, eta orduan ezin dut bota nahi beste pikante, baina bai botatzen dira pixkat, eta gure etxian pixkanaka bada ere gure txikiei egin naiz, esaten da moden pozoia sartzen, eta... Aho zapaia egiten zigor, txukunego gelditzen da. Aho zapaia egiten, hori da. Bai, baina oitzen juteko, beraiek. Eta, bueno, hau, erregozi bitartean, bueno, denbora, lana aurreratzen jongo naiz, tengo dana perretxikoa gerorako txikitu da utzi, eta berakatza txikituta, eta lanak egiten. Vale. Bueno, hemen txirrindularitza edo hori Euskal Herri mailan aipatuta, esango nuke holaxen ateratzen zaitez, pandemia garaikoa ze izan zen. Honako bizikleta estatiko, arrabola edo rodillo guztik estoketik desagertu ziren. Baimena amantzuela kanpora ateatzekoa, txirrindulari, ugari aterazien errepidera, bizikleta ugari desagertu zien. Eta zeitu nabaritzen zen gaina zein dan betiko kirolaria, ero zein zen
garai batean itzen zuena, eta han zeukaten Reynoldseko maiota, eta maiot horrekin atea zena, gero, egia da, zere gaina, bueno, garai batean gustatu, eta bizikleta hor zeukaten, eta, bueno, bizikleta munduan gabiltzano, hor evoluzio bat egonda, lehen bizikletak tamaino batekoak ziren, eta gaur egun ez daukate zer ikusik, ez? Lehen gurpilak 26koa ziren, da gaur egun 29koak. Orduan, bapatean hasi ziren, eta gaur egun 26koa inok ez dauka. Bapatean, ez da gizu, hor gordeta izan duzun, garajean gordeta izan duzun, zenbat bizikleta eta teatzen hasi ziren, eta jente, eta hori esaten zuen, honek, hau bai, vintage, museotik ateatakoak. Baina kontua da gero, bizikleta konpontzen dituzten da saltzen dituzten dendetakoak erotuta ibili dira, segun zaizkie bizikleta horiekin da izu, hau konpontzeko ero, eta karo, piezarik ez. Duela, 25, 30 urteko bizikletak, oin konpondu nahian, eta, parkatu baina, nik horren dago ez dago ezer. Eta hori... Eta, komeriak, eta, konpondu dituzte, baina, hauxe, Bueno, eta ez hori bakarrik, gero ere bai bizikleta elektrikoak ere, hoien merkatue, hoi da, bomba, oentxen esan ez du bomba, eta honek ze aukera ematen duen besteak beste, inoiz bururatuko etzitzaizun olako tokietaraino iristea, edo inor gutxi biltzen zen tokitan bapaten jendetza ikustea, ez? Guk Handuran galdean ikusi dugu, botoko buelta lehen lauk egiten gendun bizikletan, eta guen jada, nik aspaldi ez dut egiten, ze jente pilatu. Da, buelta bat berez, erresa, nahi dut esan teknikoki, ez dauzkaulan zailtasunik, eta, fizikoki be, elektrika batekin errez egiten dan. Eta gertatu dago, buelta hori jende pilatu, exageratu. Aizu, baina nor gara gu hemen txirrindularitzaz, zu bai, baina ni behintzat, gora eta bera ibiltzeko gehiegi ere ez naiz, gure gonbidatu horti da biela ustez, igual gerturatzeko eskatzeko ordu da, ez? Baina, zer bai gehitxo jakingo du, nik uste hitza berari ematea izango dela honena, ez? Mikel! Mikel! Ongi etorri, Mikel. Eskerrik asko. Zigorrek aipatu digu urte guztian zehar, lanean ibiltzen zarela eta eskuartean edo proiektu berezi bat eta berri bat duzula, ezta? Eta hori azaltzera zatu zela kasu honetan. Hori da, Txirrindor da gure enpresa txikia eta, atxilen horientzat zerbitzu desberdinak eskaintzen ditugu, bai azterketa biomekanikoak, bai entrenamendu plangintzak, masajeak, nutrizio plangintzak. Eta, azken finean, atxilen horientzat, zerbitzu danetarikoak eskaintzea da helburua. Osoa, ez? Kasu honetan. Bai, hasi ginen entramenduak eskaintzen eta poliki-poliki zerbitzu mota handitzen joan gara eta zerbitzu gehiago eskaintzen eta egia esan oso pozik. Aizu, eta zigorrekin hitzartutako errezeta hau? Ez du hitzartu kolpatu joan, ez nik ditu, nire kulpa izan den. Imaginatu, Mikel, txorien izan gen, duela 3-4 urte, eta orduan ez, ni berarekin lehenago deitu nien, eta zigor nahi prestatu dozer, lasai, ni dana gustatzen zait, esan, Mikel, 11.000 saltzatan dagoenez, ola arrua bezala, hainbat eskutara, ni gustatu lagarra gustatzen, zein itzai gustatzen ola arrua, eta, hola, improvisazio. Paregabeko, Aurreneko salen galdetik, ola arrua gustatzen dizuta. Ai. Izugarri. Kontua da, gure ola arrua hemen izan dugula erregosten, ura lurrundu zaigu, eta hain jingo diguna da, patxarra botako digu honi, patxarkopa bat, hau, txirrindula ibilizinean, Mikel, olako gauzak eta... Gu gutxi, baina garai bateko ziklistak potean eramaten zuten. Hori, orduan egia da hori, Mikel. Egia da, bai. Nik hori beti entzun izan dut ez, eramaten zala hori, patxarra, eta tabernetan da gelditzen zela, eta olako irudiak eta ikusi izan ditu. Bai, pentsatzen zuen, alkolak indarra ematen zuela nolabait, eta, patxarra, txampaina, eta bestelakoak hartzen zituzten. Baina botellin esaten den, bidean zazela... Zu txirrindulatzako garai gogorrak ezagutu ikusi, txarrak. Honak ez dituzu ezagutu, ez? Pero, hombre, zu pentsatu, zema kilometro orduko hartu alda, olako alpe duet geisten, Mikel. Ze abiadura hartzen zen duten? Alpe duetzen gehiagiez biurgune asko dagoelako, baina autobideetan bera eta 100 gora ibilita gode biziketa gainean. Vale, eta hori patxarrei emanda gero. Pentsatu. Gu patxarra lurruntzen utziko dugu, eta oingo diguna da, arraiz alda, aragiz alda berdin izait, pixkat, justo, estalingo dugu, tapa jarriko dugu, eta lehen esan bezala, hau utziko dugu, eta 40 minutu egiten. Eta, gero gatzez eta puntuan jarriko dugu, eta listo, inda gongo da. Eta inda da dagoenean,
hor, ja, errezeta bat hau izango du, baina ingo duguna da, txirrindulariek horren beste jaten duten arroz bat, baina kasuntan olagarruarekin, eta gero pasta. Orduan horbe, pixkat, Mikelei txirrindorrea juten den jendian dago, hemen daukate, bi errezeta, omendagarri, eta gaina gero bali ditena, bera bizikleta neurrien jarrita gero, eurra emateko. Bueno, lagunok, bueltan gara berriro ere, hemen, Alberto, enfokatu, hemen behiratu mezer erakutzi gure olagarroa listo daukagu. Izan dugu azkenian, 35 bat, 40 bat minutu erregosten, egin da dago, eta hau bere hortan janalko denuko. Holan, hau bigarren plater moduan, zoragarria. Baina duguna da, esan dakoa, arroz bat eta pasta bat. Hola, jaione, hor daukazu, hoi da, makarroiak, ero, erraldoiak horrak. Hauek 9 minutu. 13, paketian jartzen duena, gero esan, zigor nola daki? Paketia irakurri eta listo, errexena hori. 13 minutu eta listo. Eta guk hemen, bestaldetik, berakatz pixat, baratxuria, perretxiko batzuk, haue, 2 buelta emango izkio hemendik, eta gero arroza, eta hemendik beste 2 iruko jarakada, orduan izango dugu. Hau, labera jungo da gero, eta zukin bardozuna gero, pasta, hemen. Horrera erantzi. Ona erantzi. Hortik, ostu gabe, bakizu jaione. Hori ere ikasi dugu guketa. Halako baten. Hau zutzako. Nahastea komeni da, oli horik ez dugu bota, beraz nahastea komeni da. Bai, mesedez. Jakin zenbat arroz da zenbat makarri jandikizun zure bizin. Kiloka. Iezan txelunarentzat oso ohikoa da, gasolina nolabait ere arrozak eta makarroiak emateute. Bai. Eta ia egunero jate genituen. Bai, aspertu ez. Ez, oraindik ere oso gustoko ditut. Ez ditut hainbestetan jaten, baina oso gustoko. Eta garai hartan bazkaltzeko eta afaltzeko. Berdin. Lasterketa bezperan, bai bazkaldu eta bai afaltzeko. Doblete. 2 otorduetan sartzen genuen, batean makarroiak eta horrengoan arroza edo alderantziz. Itzulia handi baten, egunero. Egunero, bai, barkatu gabe. Azken finean, dioten bezala gasolina horrek ematen zuen eta ezinbestekoa zen jatea eta asko jatea gainera. Bai, hor ez da sekreturi. Pentsatu, gosaltzeko ere arroza jate genuela. Kafe hartu aurretik, arroza, tortillatxo batekin, eta izaten zen, ez 2 otordu baizik eta 3. Bai, ze gaina, hor, nire esan, arrozana, komeni, ze bizikleta gainean zeudenean, pixka lehortzea arroz txuria ona, ez daizulako interesatzen gelditzea beharrak itera, hori zer nolit esan bestela. Ez gelditu ezkero, batzi joan tropela aurrera, eta... Hori esan errespetatzen, etzeon tarte bat, motillak, 80 kilometroan, zerbait ikian nahi duenak, kietoan eskina bat zeoglan kamarak eta esango gara ez juteko. Horrelako lanak lasterketa hasi aurretik egin behar ziren, eta nik egia esan, lasterketa bakarrean gelditu nintzen, Lieja lasterketa erraldoian, eta zorte izan nuen, tropela nahiko poliki zijoala, eta harrapatzeko aukera izan nuen berriz ere, baina beti kontatzen dut, anekdota gisa, berriz ere lasterketan lehiatzeko aukera izan nuelako. Serio, jaion. Dirudienez, oroitzapen oso nabituzu, ez? Garaia egiteetakoak, baina gaur egunera etorri, zaipatu diguzu txirrindularitzarekin duzun lotura hori, txirrindor dela, eta saldu diguzu zer den, baina horre esan ditezun gauzen tarten bat izan da biomekanikoa, ez? Zer da biomekanikoa? Azterketa biomekanikoa. Hoi da, zer da azterketa hori? Azterketa biomekanikoa da, ziklistari posturarik egokina bilatzea bizikleta gainean. Pixkat aztertzen duguna da bizikletako osagai guztiak, eta izan daiteke, eselekua igotzea, jeistea, atzera botatzea, aurrera botatzea, eselekuaren tamaina nolabait ere, baude zabalagoak, estuagoak, zulodunak, zulorik gabekoak, heldulekoa ere, zabalagoa izan daiteke, urrutirago heldu, gerturago, eta nolabait ere postura egoki batekin lortzen duguna da, batetik minak kendu saiestea, eta hori pixkat ikuspegi osasuntsutik joango litzateke, eta bestetik errendimendua hobetzea postura egokia baten lehiatzeko aukera izango lukeelako. Orduan batetik 10 zenbateko garrantzia du azterketa biomekaniko batek? 9, 10, 11? Bai, asko azken finean lesioak ekiditeko formula ere badelako. Baina profesionalentzat edo zinentzat? Ni nire kasun profesionalei ez diet egiten taldeetan, profesional taldeetan badutelako. Orduan, kaleko txirrindulariei edo zikloturiste egiten diegu gehien bat. Hor, Mikel, galdera, nik ordu da dauka. Zepado esaten dutena batzuk, komeni dala norbaitek bizikleta bat erosi baino lehen hau, agian zuegana gerturatzea, zuek esateko ze bizikleta komeni zaion. Hori ere, bada hori. Egokiena hori da. Egokiena hori izan. Oso jende gutxik egiten du, ez da kulturarik orain. Erosten du eta ero ja zuegana joten da neurrira jartzen. Hori da. Eta diferentzia txikia da, azken finean guk esaten dioguna da zein den posturarik egokiena, eta bizikletarik gabe etorri ezkero, esango genioke zein bizikleta erosi beharko lukeen, zein osagaiekin, eta nolabait ere,
alakarta erosiko luke, ez? Claro, zeuri aukera badago gaur egun hori da, kotxe bat erosteako garaian bezalaxe, ez? Aha. Eta aldiz, bizikletarekin etorri ezkero gerta liteke, osagaiak aldatu behar izatea, eta beraz, pixkat garestiago izatea, aldaketa horiek nolabait ere gauzatzea. Orduan aurretik etorri ezkero edo alakarta egin ezkero sastre baten lana bezala da, ez? Denan neurrira eta ondoren etorrita adibidez, maiztasunik bada, zu bisitatzeko da azterketa hauek egiteko urtean behin nahikoa da, bizitza osorako ja nahikoa da. Bizikleta bakoitzeko behin etortzerekin nahikoa da. Behin, Bai. ez da... Kontua da, bizikleta txilonariaren postuen egokitzen dugu, orduan bizikleta aldatze ez duen bitartean, ez du arazorik izango, baina bizikleta aldatzen duenean, edo berri erosten duenean, normalean berriz ere guregan etortzen dira, bigarren bizikleta hori berriz ere neurrira jartzeko. Bueno, hori sentsazio ona eta ongi etorri zaion toki, ez? Seinale. Bai, eta egia esan gurean publizitik onena gauza okoa da, eta egia esan, lanik etzaigu falta eta oso pozik gaude. Hor, ni lehen bat lauroi neurtzen nuen, da adinakin ja pixkanaka beraka noa, hor urte asko, lau bost urtera. Nori aguantatzen dio lau bost urte gaur egun txirrinda bizikleta baten, Mikel? Gentia nik uste ja leheno aldatu egiten duela. Bizikleta aguantatzen du, kontua da, lehenago aldatzen dugula bizikletaz, eta nire saku hortan sartuko niz. Bai, ez? Horre, pixkate, teknologia berrikekin, telefonoakin da moduan jendia gartu, eta berri ateatzen denean, azkeneko modeloa nahi beti. Eta horrekin komeni zuegan ajutez, ez du balio, neurri baten, bizikleta baten, zilina bazeneukan, 57 zentimetrota, agian berriakin ezberdina izatera moldaten marko zen hori, ez? Badaude neurri batzuk norberak hartu aldituena, adibidez eselekoen altuera, hori metro batekin, nahiko simplea dartzea, baina gero graduakin neurtzen diren distantzi guztiak nahiko zailak dira neurtzen etxean, goniometrorik ez dugulako etxean normalean, eta guk, adibidez eselekoen angelua aurrera doatzera joan, goniometroarekin neurtzen dugu, eta zentzu horretan, neurketa zehatzagoa da, zalantzarik gabe. Aizu, lehen zigorrek hemen aipatu du pandemia garaiak ekarri dula, ez? Bizikletak genitunak bai garajen edo bai ganbaran berreskuratze hori. Kasu honetan, olako bizikleta vintage hauekin indaiteke azterketa biomekaniko bat? Bai, gutxi dira horrelako bizikletekin etortzen direnak, normalean, bizikleta hobeagoak edo berriagoak ekartzen dituzte, baina bai, askotan etorri izan zaigu, bizikleta zarra garajetik berreskuratu duen ziklista. Horrelakoak etorri izan dira, ez da ohikoena, baina bai, etorri izan dira bai. Bueno, nik hau, Jaione, Mikel, labean sartu dut ikusi zuen. Induguna erregozi lehenko pertxikoekin batera, gero larroa bota diot, nazten buelta batzuk eman, eta ero salda bota diot, doblia baino pixkat gehiago. Azkenean, lapiko zabal bat izatera, lurrunketa handiagoa da, eta orduan bapetira esaten du, doblea bota behar zaio. Bueno, kasu honetan, iztu izango bazan bai doblea, baina zabala izatera, hori paietan gertatzen da, pixkat gehiago bota behar da. Horrek behar ditu, 21 minutu ero labian gutxiko gara bera, eta bitartean, Honi 6 gelditzen zezkio. Eta, kontu, hori bai, bitartean, beitu, txirrindorren beste zutabetako bat edo dena esan duzu entrenamentuak, ezta? Personalizatuak kasu honetan, baino zer, txirrindularintzat, txirrindulari zale, edo nola izango litzeke? Txirrindu zale, ez? Hola, afizionatuk esaten dena. Bai, azken finean guretzako txilonariak denak dira, ez? Profesionalak sekulako maila dute, baina gero, astean 2 edo 3 ateratzen dena ere, hori txilundaria da, naiz eta hortaz ez bizi, esango dugu, eta denetarikoak dauzkagu, profesionalizatearekin amesten duten txilunariak, eta horiek iaia egunero entrenatzen dute, baina gero ere baditugu, nahiko maila bajuko txirrendulariak, eta horien helburua askotan, ez dakit, bizikleta martxa bat egitea, besterik ez da, edo halako denboratik jeistea, edo dena helakoa. Eta kasu honetan adibidez ni, zerotik hasiko den pertsona bat, zer entrenamentu jarriko zen idake? Sekula biziketan ibili ez bazera, nik azteko, ez dakit, astean 2 edo 3 egun ibiltzearekin, nahiko lan izango litzateke. Eta zenbateko ibilbidea? Ibilbidea, ordu bete, ordu terdikoa. Biziketa gainean, normalean, ordu betetik berako ibilbiderik ez da egiten, dirudira, baina horrexago delako biziketan ibiltzea. Esegita goaz, postura egoki batean, eroso, kirole erresa dela esango du. Bai, ez dakit, lehen... Eta engantzatu ikendu, Engantzatu ikendu kontuz, Lehen esan ez dakit nora joatea, teknika berezirik ez dula behar, nor teknikak edo hartu behar baldin badi ere? Baina nik esatu hor ja mendira, ez? Mendian ibiltzen, baina errepidean ibiltzeakin, horregia da, ez dauka, Euskal Herrian malda baditu, hoxe bai, nahi ez maldan bat igo behar da beti, baina, horre,
zailtasuna norbera hartzen da, Mikel. Hori da, azken finean abiadura da zailtasunetako muga bat, eta zentzu horretan, nik uste entrenamendua bideratzen dela azkar joateko, ze nolabait ere distantzia egitea posible da, baina bueno, kontu izaten da, alik eta azkarro egin nahi izaten dugula. Eta bizilaguna irabaztean, garrantzitsua. Hori da. Beti. Eta hemen inok ez du entrenatzen, inor ez da ibiltzen bizikletan, aste guztia bizikleta ikutu gabe, baina gero iskutun danak. Ni badaki nola ibiltzen da jendia. Eta, gaur egun, entrenatu, mundu guztiak entrenatzen du, eta, zorionez, azkenean, jentea maila handia dago, eta gustatzen zaio, eta badukau kultura hemen, Izugarria. Egurra mateko, eta... Kultura handia dago, asko entrenatzen da, eta hori gainean nik uste ona dela gero lehiatu nahi baldin bada behintzat. Lehiaketa batetara, prestaketari gabe joatea, sekulako astakeria da, ez da bat ere osasuntsua zentzu horretan, eta nik uste, entrenamendu plangintza batek beti erresten duela, bide hori. Eta nahi ez. Nik beti esan da, maila batetik aurrera, segun zen nahi duzun nahi, komeni da, askotan guri, kirol munduan urte asko dara maskigunentzak, gomendioak eskatzen dizkiute eta izu, eta hau nola da. Nik azkenean, ni ez dakit, jutea dakien norbaitegana, entrenatzaileak eta badaude, zorionez, jente gazte pile bat ari da horre titulazioakin ateatzen, eta profesional bategana jatea. Azkenean, niri balio didanak jaioneri ez di balio. Eta hor zuekin gozue personalizatu, eta pertsonan dako. Hori da, azken finean, pertsona bakoitzak behar eta premia desberdina dauzka, eta zentzu horretan hortan datza pixkat personalizatzea norberak duen errealitateari, helburuei eta historialari. Nire helburuei ordu bete hori kompletatzea izango litzeke, baina bueno. Zuk txarra eukesuna dago zer da jaione? Esan. Hasi ondo hasiko da inzinean. Etxerako buelta txarra, bendik bizida eta ara gore ego inberta, eta buelta ordu beteko buelta edo, ordu bete ondo ibili naiz, karo, ez tozu kontu da, lehenengo 10 minutuk berantza izan diela. Ero, buelta. Atzeko zaurrea zigar. Egunien, hor bizida, orosketan, agurtzan elorrea, txirrindulari oia, eta baina Durango, Bizkaia Durango taldeko, eta bida bizida, mendi tontorrian, eta ikusi nioen etxeantza, eta agurtzan, ni etxe saldatu behar naiz. Gero, eta bere gaztia zanean, puntu ematen zion horrek, etxera beti gorrak abukatzeak, baina gaur egun esate du, kostaiten zaiola. Eta ez da txekina gaina horrela maitzea, ez? Zeian ekatu, eman duzu eman beharrekoa, eta normalean, berez entrenamenduan behar, azkeneko momentuak minutuak izan behar gorputza bultatu behar da, pixanaka, lasaitu, goraka bada. Bai, beroketa eta lasaitasunera itzulera, nik uste nahi ezkoa dilela, edo zen kiroletan, berotu gabe hastea, ez da bat ere osasuntsua eta lesionatzeko eta min hartzeko aukera handiak izango. Bale, hori kontuan hartuko eta, bale. Bueno, guk imarduena kontuan hartu, horri minutu gutxi batzuen falta zaizkiola eta esandakoa. Hortik, ona pasatuko ditugu, 2 buelta emango dizkiogu eta labekoa falta zaigu egitea. Behin, arroza inda dagoenean, maira jutea eta astatzen besterik ez zaigu falta. Erabiltzen ditu, lagun bat neukan, legunean frenoak txinatik harritako pastilla jarri zizkion, ordu erdian pastilla gabe. Kontu pixatik dira. Eta merkeat erosten dugun hori askotan garesti izaten da. Bueno, galdera txiki bat, zuen gana joateko baduzue ordutegirik, edo ze momentutan joan gaitezke, itzordu hartu behar da? Hori da, gurean itzorduarekin lan egiten dugu, astean zehar, goizeko 9 atxaldeko 7 aritzen gara lanean, baina beti ere itzorduarekin, nolabait ere, azaltzen den pertsona horrek tarte izan dezan. Eta, orduan, turra irabazteko garrantzitsua, txirrindorrea jutea eta ujatea. Hori da, zalantzai gabe. Bueno, bakizu, dastatu, zer dutzeza. Hola, arroa puntuan. Bai? Bai, oso. Mikel. Oso ona. Bai? Bai. Bikaizigor. Zu dietista esan behar diozu, gomendio moduan, jan behar zuen eta txuriene ikusi. Jendia izateko zuen dietistak, gomendio moduan hori bihatzeko jendia. Hori da. Txuriene ikusteko, eraz eta osasuntxuak eta... Gomendio ederra izango da gainera. Bueno, honekin, Miguel agurtzea besterik ezeko falta, eskerrik asko gurera etortzeatik. Eskerrik asko zuei. Eta gureatiak hemen nahi duzunerako irekita daude, eta guk programa agurtzea besterik. Bai, ez da bihar arte esango dugu. Jainkoa nahi bedu nintzat. Nahi ere etorri gura. Nahi bezala. Zuek ondo pasa, arratzaldi aprotxatu, bizikletan ibildi korrika inda izuna, baina indarrak, kaloria gero hau jan alizatuko txik. Oia. Muxu bat. Agur.